Begoña kontatu digunez, bombardaketaren eguna astelena zen, merkatu eguna. Gernikan, ohikoa zena baino asko jende gehiago elkartzen zen astelenetan. Gernikan, garai hartan, 5.630 biztanle zeuden erroldatuta, eta errefusiatuak, zaurituak zirelata, 10.000 bat pertsona edukitzera heldu zen. Arratsaldeko 4 aldera, Andra Mari Elizako kanpaiak jokasi ziren, biztanleria hegazkinen etorreraz ohartarazi nahian. Honako hegazkin hauek, Kondor Leio Alemaniarrak Italiako Abiazio Legionarion eskoltapean, Gernika bombardatu zuten 3 ordu luzetan. Hegazkin hauek, 250 kilo pisatxera hel daitezkeen bomba purtzaileak eta bomba zu eragileak jaurti zituzten. Honetaz gain, zutan zeuden erakinetatik, iesi edota babeslekuetatik familia kideen bila ari ziren pertsonan aurka metraiatu zuten.